Ongi etorri Lerdo Planetera. Ikusteko irrikitan geunden. Eta zure mahastia? Hementxe. Marrazki hau da, nire lurretan mahasti baten antza duen gauza bakarra. Eta arrakasta lortu du. Atera du kontua eta bi borrokalariei erakutsiko die. Eta biak lurrera. Ia, 1000 ikusentzulerekin. Ia, kaos! Pepeko ereserkiari itzan jarri nizkion. Irrikitan, igande gauetan, ETV baten. Bidali errefortzuak.